Estatu mailako aurrekontuei buruz Sánchezekin hitz egiteko prest azaldu da gaur EH Bildu. Donostiako egoitzan eskaini dute agerraldia Arnaldo Otegi koordinatzaile orokorrak, Marian Beitialarrangoitia eta Oskar Matute kongresuko diputatuek eta Jon Iñarritu senatariak. Elkarrizketarako prestegon arren, Madrildik ez dutela horretarako prestutasunik ikusten salatu du bertan Beitialarrangoitiak. Zentsura mozioan Pedro Sánchezek gobernura iristea lortu zuenetik, hilabete hauetan, ez du inorrekin hitz egin. Ustez, babesa eman behar diotola uste duen alderdiekin, ez du hitz egin. Ez baitiogu guk komunikabideen aurrean hitz egiteari alderdiekin hitz egitea deitzen. Aurrekontuak babesteko ezinbesteko baldintzak jarri ditu gainera mahai gainean EH Bilduko diputatuak. Beraz, hitz egin nahi dugu jakiteko ea lomce bertan bera uzteko asmorik daukan. Ea mozalegea bertan bera uzteko asmorik daukan. Ea gaur egun euskal esparru propioa defendatzea galarazten duen lan erreformarekin amaitzeko borondatea baduen ala ez. Ea eszepziozko legediarekin bukatu eta gartzela politika aldatzeko borondaterik baduen ala ez. Ea baduen lurralde egiturari buruzko proposamenen bat, bere baitan erabakitze eskubide hartuko duena eta horrek ea ahalbidetuko duen herritarrek erabakitzen dutena aintzat hartzea. Ea benetan pentsionisten bizi iraupena aurre egingo dion erreformarik egiteko prest dagoen eta benetan sakoneko neurriak hartzeko asmorik daukan edo ez. Bide beretik, Arnaldo Otegi, EH Bilduko koordinatzaile nagusiak azpimarratu du Sánchezen gobernuak ez badu mahai gainean jarritako gaietan aurrera pausurik ematen, ez dituztela gobernu espainiarraren aurrekontuak babestuko. Hau da, ezker independentistaren posizio politikoa garbia da horretan, eskubiari ateak itxi egin behar zaizki. Baina aldi berean, esaten genuen orduan eta esaten dugu gaur, horrek ez duela esan nahi inundik inora ere ez, Sánchezi txeke zuria ematen zaionik. Hau da, guk argi daukagu eskubiari ateak itxi behar zaizkiola, baina ere oso garbi daukagu horrek ez duela esan nahi, ezer egiten ez duen gobernu bati txeke zuririk emango diogula. Zentzu horretan, ohartarazpen bat ere egin dio Otegik Sánchezi, euren babesa nahi badu, ez dela doainik izango. Borondate guztia daukagu gauzak egiteko, baina hau ez da doainik izango. Ezin daiteke doainik izan. Izan ere gaur eguerdian aurkeztu du gobernuaren aurrekontu proiektua Madrilgo diputatuen kongresuan Maria Jesus Montero ogasun ministroak. Podemosen babesaz gain Kataluniako eta Euskal Herriko alderdien babesa ere beharko du Pedro Sánchezek aurrekontu horiek onartzeko.